Nafarroako Unibertsitate Publikoak antolatutako klima aldaketa izeneko ikastaroan, fenomeno komplexu horren alderdi guztietan sakonduko duzu, baita bere kausa eta ondorioetan ere. Gainera, prozesu hori geldiarazteko neurri lokal naiz global nagusiak aztertu, eta zure lanean eta eguneroko bizitzan klima aldaketari aurka egiteko, zenbat ekintza integratzen ikasiko duzu. Informa zaitez unabarra.es webgunean.